Ondo gainditu ditu Añorgatarrak tentsioa eta gainontzekoak. Partidu ikusgarria egin du bere debutaren egun honetan. Peña eta Mendia gorriz, Unanue eta Errasti urdinez. Urdinek irabazi dute 22 eta 11 partidua goitik behera dominatu ondoren. Unanuek 2 pelota bota ditu txarrera, tantoak berriz gehienak berak egin ditu. Modu ikusgarri batean gainera. Añorgako ezkerrak aidez joku ikaragarria du, gantxo eta bolea beldurgarriak. Gaur atzean esan behar da, Jokin Errasti Azkoitiarraren laguntza bikaina izan duela. Ikus ezazue gaur Zarauzko zinema pelotalekuan egin eta erakutsi duen jokua nolakoa izan den. Txalo ugari jaso ditu gaur Mikel Unanuek. Markagailua partidu gehienean urdinek alde izan dute, 3-5, 5-2, partiduko lehen berdinketa 5, gero gorriek hartu dute aurrea 6-5, baina berriro 6 egin ondoren urdinak jaun eta jabe 13-6, 17-7, 19-9, eta azkenik 22 eta 11. Ikus dezagun, gaurko azkena ere oso dotore egine izan baitu Añorgakoak eta lortu ere bai. Bai ederki borobildu duela debut eguneko partidua Mikel Unanuek. Hemen da Jokin Errasti, Peña gaidez erantzun, Unanuek jaso, Peña garrotu, Unanuek ezkerrez indartsu pelota zabalera bidali nahi, Peñak berriro erantzun, eta hortxe, bolea indartsu horrekin amaitu da gaurkoa.